Moto istripua izan zuen Ricardo Almogerak iazko uztailean. Patiné con la rueda delantera, impacté contra lo que es el poste. Horrelaxe galdu zuen ezkerreko besoa, babes-esi bateko zutabearen kontra jota. Zainketa intentsiboetan esnatu zenean eta gertatutakoa ikusterakoan. Y hundí, como un barco, como el Titanic en su primer viaje. Titanic ondoratu zen bezalaxe bera ere ondoratu zela kontatu digu. Berriz ikasi behar izan du ibiltzen, jaten. Ez du beste motorzale bati berari gertatutakoa gertatzea nahi. Hortaz, ahotsa goratu eta babes bereziak jar ditzatela eskatzen du. Es una chapa que protege hasta el ras del suelo, que chocarías contra esa barrera y te escupe. No te amputaría, como me pasó a mí, o incluso la muerte. Gertatzen da, motoraz ez dugu protezioa espeziala guretzako. Zertaz, ari dira egiten errepidea berriak eta jarraitzen dute protezioa zaharrak eta dira oso arriskutsuak. Pues hay que guardar la gente en contra. Errepidetako babes guztiak motozaleentzat egokitzea eskatzen duten, behekaldean babes berezia jartzea. Horrela, motozaleak erortzen direnean zutabeen kontra ez jotzeko eta amputaziorik ez sufritzeko. Nafarroako gobernuak errepidetako esiak motorzaleentzako moldatzeko konpromisoa hartu zuen duela urte batzuk, baina ez du agindutakoa bete. 2009az geroztik ez du moldaketarik egin eta ez du aurrerantzean egiteko aurreikuspenik ere. Motorzaleek ordea ez dute etxitzen, motorrak korroka jarriko dituzte behin eta berriz eta litekena da hurrengoan beraiekin Ricardo egotea. Yo he visto con un brazo que sí se puede. Mi sueño es volver a montar en una moto.